Mokers taldeak amaitu berri du ahotsenean eman duen kontzertua, eta beraz, lehenengo galdera hoxe, nola junda zuzenekoa? Bueno, gustora, pizkata raro iten jako iruretan joti, ez da ordu normalena, bueno, gustora. Diskoa aurkeztu duzue, Oreka Aula izenekoa, zuen estudioko azken emaitza, eta ja, denbora bat da Magikalean, eta zuzeneko batzuk ere eskaini dituzu, ez? Bai, eskaini dugu 10 bat, eta oso gustora gauz. Jendie da autopera, bai, abestena bestiak eta holan, zigegu oso posible bai. Daiteke Mokersen arma bat da zuzenekoa beraz, diskoa ondo dago, zuzeneko soinu edarra du diskoak ere, baina batez ere taldea azten da zuzeneko emanaldi hauetan, ez? Gaur egun raroa txalekureretan, baina ere aurrean zen jendea gozatu du. Bai, nik uste da, eta gaina harrera egon da, ze jendie etorri da, lagun asko etorri dira ganen tronkoko egitzen da, bueno, hame urreratu dire, eta esperientzia polita ganera beti politia olako leku baten egotie, kamera daude, zabaldu dut zure musika, eta zibri ideiak bai. Oreka Aulak dakarren nobedade da, euskaraz eta inglesez kantatzen duzula disko hontan, aurrekoan baziren euskaraz kantu bat edo bi, baina orain erdita erdiola dago, beste abia puntu bat eta beste norabide bat eman diozue diskoari, bai eta taldeari, ez? Hori da, bueno, aurreko diskoe, hori egin euskaraz erderaz, eta egin dugu abesti guztiak euskaraz, da hori azkenean gure eguna da, hori transmititu igual ideiak, ze guretzako igual erreza da azkenean gure hizkuntzan idaztea, eta batez horregatik izan da. Hemen Durangon aritu zarete, diskoa esan bezala musika zuzenen estandean dago, hemendik aurrera nondik nora ibiliko zarete? Hemendik aurrera, bueno, urte honetan aukingo dugu jazteko hori kontzerturi, baina, bueno, 2008an hori aukingo dugu kontzertu batzuk ja pentsaute, 40 minutu roken, Gernikan bebai, eta gero bebai, Espainiatik bebai goiez kontzertu batzuk egiten, eta goguekaz, gustora. Musika zuzenean estandean, Txapito Guzman da Ibarrako Langostinuek taldeko bikideekin topatu gara, eta beraiek ere disko berria dute, eskuartean dute, Animos de Vivir izeneko lana. Durangaletik datoz, hemendik ez Mexikotik, baino Mexikar doinuekin ez? Bai, Holanda da, bueno, gure zedie gatoz aurkezten, Durangoko azokara, ritmo rantzero alaizekin, 11 kanta dauz guztire, eta letra variopinto gaitik. Bai, euskeraz dekoguz erdize baino kanta gizau, da erderaz be bai, danetatik pizkat. Honakoa zuen bigarren zera da, taldeak ikusten ere garapen bat izan dola musikalki, Mexikar doinuekin beti ere, baina gauza berriak ere badira diskonetan. Bai, musika ritmoa da hori, rantxera ritmoe, baina danetatik, euskal ritmoegaz, euskal letragaz bazkenien, dekogu, igual, beste ritmo klase bat, ez dala rantxera tipikue, eta rantxera tipikuegaz, igual urtetan jaku gizau, erderazko letrak eta holan. Letran inguruen, aleintzen gara aztertzen, gai diferentiek, eta danetatik egiten dugu bai. Bai, azkenean, batzuk igual ametzen inguruen surrealistia, beste batzuk toke igual reivindikatibue, badibidez euskarien inguruen, beste batzuk anekdota personalen inguruen, danetik, okurritzen jakune. Bizitzeko gogoak, pizten duen diskoietakoak izenburua dion bezala, ez? Hori da, azkenean bizipoza transmititzen dagoela uste dugu, ze guk sortzerakoen goza egin jogu bai, da bizipoz bataz urten die, eta espero entzuliei bai, ustet die? Hori da, Mexikoko doinuek azkenien hori zabaltzen da, bizipoza, dantza iteko gogue, da jentiek hori, dantza egin deizela, da disfrutau. Azokan bueltaka Duplak taldeko garirekin topatu gara hemen bidean produkzioak duen estandean, eta berrikuntza bat, behintzat, atorra azoka honetara, Duplak diskorik ez, baina formato digitalean zerbait ekarri duzuelako, ez? Hori da, Duplatxusa. Hori, QR kodigo batekin gure musika online entzuteko, deskargatzeko, zein bisualak ikusteko, letrak ikusteko, beste modu bat. Hau da, zer fisikoa, baina CD-a ez den, USB-a ez den beste gauza bat. Dupla taldea ezagutu genuen bideo bati esker, Dupla taldea bideo bati esker ezagutu genuen YouTubeen, gero beste bat etorri zen, beste bat, gutxinaka repertorio osatu zuen, eta gainera, udaran ja zuzeneko emanaldiak egiten hasi zineten. Nola joan dira zuzeneko hiek? Egia esan, primeran jundira, guk espero baino asko hobeto jundira. Jendea oso pozik, guk ere zuzeneko berezia prestatu genuen,
gogotsu, eta hori nahiko energiko, nahiko potentea geratu da, eta egia esan super gustora, benetan, oso ondo. Berritzailea da zuek ekarri duzuen formato hau, QR kodigoa behin eskaneatuta, gero kaxaikiki, eta txupatxu sakan daiteke ez? Hoi da, dastatzeko modukoa, hau da, bertako produktuekin ekoiztutako zeo zer da, bai, folklorea, kasu hontan, hoi da albumaren izena, eta horren inguruan da pixkat kontzeptuala da, kantu guztiak, bakoitzak bere ikutua, baina dena da zeo zer kontzeptuala bira bat antzeko zeo zer da, bidai antzeko bat. Oso no, gu gozatuko dugu txupatxu hori jaten, eta bitartean entzuten tokatzen zaigun kantua, ez? Sorpresa delako, hau da duplan filosofian, zeu zer berritzailea, zeu zer diferentia, eta bizkat katxondeo puntu hori ere, orduan sorpresa hartu, euro baten, eta ea. Esan bezala, hemen bideak produziak duen estandean. Eskerrik asko Gari. Zuei, eskerrik asko.